29. pasartea, 16. ipuina, eiza txakurra eta bere jabea. Eizari batek zeukan erbitxakurra. Gaztea izan zen artean, lagundu ziona guztiz ondo bere izan. Zahartu, astundu eta horzkabe zen txakur gaixoa. Guztiaz ere harrapatu zuen erbi bat, hau lotan zegoela. Baina nola hortzak erori zitzaizkion, eginalak eginda ere, ezin eduki izan zuen erbia. Eta indarka zebiltzala ihes egin zion. Bere jabe iztari haserretu zitzaion agitz, eta agirika gogorrez diotxa. Txakur zarra, zertako zaitut nire etxean, ogi alperrik jateko baizik, ez zara ezertarako gauza. Esaten da, erantzun ziola ederki txakur gaixoak. Jauna, urte askoek zartu naute, eta daukasun bezala, ez aitortzik ere gelditzen. Noizbait, nire urte loratuetan behar egin nion. Nire bidez, hil zituen erbi asko. Orduan, esan ohi zuen arro-arrorik. Ez zaukala, inork berorrek bezalako erbi txakurrik. Diru askogatik ere, ez ninduen salduko. Berriz, orain, zapaltzen hau agirika. Ematen didan ogia, dadamuz eta borondate gaizoz. Poztuko litzateke, hilik banengo. Zer egin dezaket bada zahartu banaiz. Nola nik urteak atzeratu eta indar berriak hartu? Oroi bedi nire gaztetasuneko egikariekin. Erroketu bedi nire ezinagatik. Hobe nuke, lehen bezalako oinak eta hortzak banitu. Bada bihotza, lehengoa dut. Ipuin honek irakasten du argiro gazte egunetan behar egina izan denari etzaiola erakutsi behar mukertasunik. Gerora zartzen egon baino besterik ezin duenean. Etxeko buruak hartu behar dituztela ondo eta errukiz morroi eta mirabe. Zartu artean behar eginak ezin direnak ez bota kanpora, aterik ate, ogia bilatzera. Eta arrazoi gehiagorekin, umeak behar diotela lotxa gorde, amodioz hitz egin, aurpegiona erakutsi, eta laztantasunez begiratu guraso zahar beharrik ezin dutenei. Zahar nekatuei ondo begiratu, behar eginak ondo saritu.